Biderik onena ez da laburrena, urrutien eramaten gaituena baizik. Horregatik sortu da Bide Berdea. Debus 100% jasangarri eta Donostia hiri garbiago, lasaiago eta bizigarriago bilakatzeko bidea. Gaur hartu dugun bideak ez baitu soilik gure oraina eraldatuko, gure hiriaren patua ere aldatuko du. Bide Berdeak hainbat etapa ditu bere bidean, eta beharrezko urratsak egingo ditu urrunera iristeko. Urrunago heltzeak esan nahi du, 2030ean gure autobusen 100% elektrikoak izango direla, CO2 emisioak desagerraraziz. Edo autobusek eragindako zarata 180 murriztuko dela, Donostia hiri isilagoa eta atseginagoa izan dadin. Urrunago heltzea zerbitzua hobetzea ere bada, eta guztiontzako garraio publiko eraginkorragoa eta irisgarriagoa eskaintzea. Urrunago heltzea gure hiriarentzat etorkizun hobea eraikitzea delako, eta Bide Berdea da hartu nahi izan dugun bidea. Etorriko zara gurekin.